Zuek biok, bikotebila agentzian apuntatu zineten. Zuk Orlando, lana dela eta harremanetarako denbora gutxi duzulako. Eta zuk Serapio, dibortziatu ondoren jende berria ezagutu nahi zenuelako. Gaur da zuen lehenengo zita. Ligatzeko ez nuen nahikoa almena, lanean eman oidut ia egun dena. Bikote pila horren jaso aipamena, eta berta jotzea irudiz zuzena. Haudetnik gaurko zita perilla duena. Haudetnik gaurko zita perilla duena. Nahiko perdean nago,
kontu ontan oraindik, eta zure jarrera eskertu behar denik, lanarekin ez baidut nahikoa astirik, lanarekin ez baidut nahikoa astirik. Zara gogor lanean, dabilen pertsona, gaur egunean hori ez da gero broma. Sentituz nire arnaz, ta nire aroma, ni benetan naukazu, egizko gizona, nirekin topatuko duzu zoriona. Nirekin topatuko duzu zoriona.